Esan dugu moduan gaur jakin ahal izan dugu egunkari bati esker, Bizkaiko datuak ere hor daudela eta oso argiak dira. Ondarearen gaineko zerga berria ezarri zenetik, hau da, 2012 eta 2013 bitartean, etorri direnak, inkorporazio berriak egon direnak Bizkaian 37 izan dira, eta joan direnak berriz desente gehiago, 60 izan dira. 60 horietatik 56 Espainiako estatura joan dira, pentsatzen dugu ziurrenik Madrilgo paradisu fiskalera joango zirela, eta ordea ikusten dugu Eusko Jaurlaritzako sailburuak Tapia Andereak ez dituela Bizkaiko ondarearen gaineko zergaren kontra inolako hitz gordinik erabili. Ez du inolako hitzik erabili, de hecho. Diru bilketa aldetik eta datu orokorrei begira bai ikusten dugu, iraileko datuen arabera, Bizkaian 0,1 bakarrik igo dela ondarearen gaineko zergari dagokiona, eta Gipuzkoan berriz, aberastasun da fortuna handien gaineko zergari dagokion rekaudazio hori 36% igotzen zela. Tapiak esanak esan ikusten duguna da datuek argi uzten dutela Gipuzkoako fiskalitate zerga eredua ona dela, egokia dela, ez dagoela ihesaldirik kontra